Kaixo, gaur erakutsiko dizuet nola egin dezakegun agenda bat bai ikasleentzat eta bai irakasleentzat. Horretarako sortu ditut bi Excel dokumentu, bat deitzen dena klaseko lanak eta etxeko lanak, eta beste dokumentu bat deitzen dena azterketa datak eta lanen datak. Klaseko lanak eta etxeko lanak Excel dokumentuan, hemen antolatu dezakezute ikaslearen lanak. Kasu honetan, egin dut irakasle batek dituen gelen arabera, bai? Hemen daukazute, adibidez DBH 3. mailan, G taldean, ikuste zuten nola antolatzen dudan. Hau da, jartzen dut eremu bat noizko egin behar duten lan hori, asteko zein eguna den, zein irakasgaiari dagokiona, eta ze lan mota ere bai. Hau da, lan mota izan daiteke etxeko lana edo klaseko lana. Eta zeregin egin behar duten justo lan horretan. Eta horrela, erregistratu dezakezute lanez lan. Bai? Kasu honetan lehenengoan errepasatu orain arte kuadernoan egindako ariketak. Beste zeregin bat izango litzateke ikusi eta ulertu bideo bat. Bideo bat Googleen, YouTubeen, bai? Hori izango litzateke zeregina. Eta hemen beste zutabe bat jarretzak ez zuten nahi badituzue ariketen emaitzak. Baldin badia matematikakoa, fizikakoa eta bar, bai? Eta bakarrik jarri dokumentu hau solo lektura bezala, bai? Beraiek ez editatzeko, bai? Hau zaudatenean Driven. Horrela antolatu dezakegu beraien lanak. Horrela, beraiek ikus dezakete zer egin behar duten egun bakoitzean. Eta baita ere, gurasoek ikus dezakete. Zuek bidaltzen diozute dokumentu honen helbidea mail baten bitartez gurasoei eta zuzenean sar daitezke dokumentu hau ikustera, bai? Ikusgarri jarri behar diozute dokumentuan. Driven igotzerakoan. Ikuste zuten nola antolatu ezakezute. Kasu honetan, lanen klaseen arabera. Bai? Baita ere antolatu daiteke irakasgaika dokumentu hau, bai? Gela bateko irakasgai bakoitza izango litzateke pestaina. Bai? Horrela egin dezakezute agenda hau. Beraz, beti izango dituzte etxeko lanak egiteko, edo baita ere erregistratu dezakezute klaseko lana. Klaseko lana erregistratzea ondo dago, eta egon daitezke ikasleak klasean ez dutena ezer egiten, beraz, hemen beti gurasoek ikusgai izango dute zer egin behar duten. Bestalde daukagu beste dokumentu bat deitzen dena azterketa datak eta lanen datak. Hemen dokumentu honetan, dokumentu honetan, egin dezakezutena da, ikusten zute behian pestainak, hilabetero, ze azterketak dituzten, edo baita ere frogak, edo entregatu behar badituzte lanak. Bai? Goian ikuste zuten nola dago, noiz izango den froga hori, edo noizko entregatu behar duten lan hori, edo etxeko lanak, bai, ikuste zuten hemen, etxeko lanak adibidez, gela bakoitzean, eta ikuste zuten nola antolatuta dagoen. Hilabetea, hori ikuste zuten hilabetea, hemen asteko eguna, eta gero saioka. Egun bakoitzean, saioka. Beraz oso azkar aurkituko dute, zer egin behar duten egun horretan eta zen saiorako egin behar duten edo entregatu behar duten lana.
edo egin behar duten etxeko lan hori edo klaseko lan hori, bai? Oso ondo antolatuta dago ere bai. Dokumentu hau ere jarri bakarrik ez editatzeko. Eta baita ere gurasoekin konpartitu dezakezute dokumentu hau Driven. Horrela antolatuko genuke. Hemen egina dago irakasle bat sortutakoa. Baina baita ere sortu dezakezute gela bakoitzeko bat, bai? Hau da, hemen apuntatuko lirateke asignaturak, bai? Asignaturen zehaztasunak. Bale? Hau da, nola egin daiteken ikasle eta irakasleentzat agenda bat horri buruz jakin behar dezutena.